Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongitorriak saio berri batera, gaur otsailak 19 asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, hemen platoan, Borja Goitia izango dugu, elkarretik datorrena. Elkarrek urtero bezala, ipuin eta ilustrazio lehiaketa antolatu du. Eta aurtengoa 17. edizioa izango da, eta hau aurkezteko Borja Goitia izango dugu hemen. Baina elkarrizketarekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1784ean, itsasuko 47 gaztek Frantziar armadatik desertatu eta baztanera egin zuten ihes. Urte batzuk geroago, 1924an, Amale Arzeluz jaio zen Donostian, irratian euskaraz aritu zen lehen emakumea. Egun berean, baina 1942an, Aebetako Japoniarentzat kontzentrazio esparruak sortzea onartu zuen gobernuak. Eta bukatzeko 1985an, hegazkin bat erori zen Oizmendian, Bizkaian. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, batetik autodefentsa ikastaroa egongo da Txandreako Euskaldunon biltokin. Autodefentsa ikastaroa antolatu du Euskaldunon biltokik, izan ere defentsa borrokara arte guztien oinarria. Jakin mina duen eta lehen urratsak egin nahi dituen orori zuzendua dago ikastaroa. Prezioa 40 eurokoa da eta izen ematea 6-9-6-1-2-1-2 zenbakian egin daiteke. Ikastaroa otsailaren 19tik aprilaren 9 bitartean egingo da, asteazkenetan 7-etatik 8-etara. Bestetik, Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan ipuin kontalaria egongo da euskaraz Maitane Perezekin, askotariko ipuinak. Ordu betez Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie txikienei. Ostegunean, alde batetik Gastro Show hitz esana ikuskizuna egongo da geltokin. Otsaileko Gastro Show Mejillon Tigre kolektiboaren eskutik izango da. Hitz esana poesia emanaldia. Spoken word formatua darabilen poesia emanaldia da. Bigorputz 15 bat pieza individual eta poesia emanalditik baino kontzertutik gertuago egon nahi duen formatua. Eta poesia emanalditik baino kontzertutik gertuago egon nahi duen formatua. Esateko ez baita gauza handirik behar, zeharkatzen gaituzten bizipenak piezen muinean kokatzea, etxe bizitza, sexu, indarkeria, gorpuztasuna, idoloak, erreferenteak, hitz soilak eta noizbehinka musika nahasian. Emanaldiarekin batera anizko jauregia esnekiak proiektuko produktu ekologikoekin egindako 4 pintxo dastatu ahal izango dira. Sarrerak erosi daitezke dagoeneko. Beste alde batetik, Nafarroako Antzerki Eskolan iluntzeko 7etan bertsoaroa programaren baitan, 2. bertso jaialdia egingo da. Arituko dira Alaia Martin, Amets Arzaiuz, Aroa Arrizubieta, Julio Soto, Sarai Robles eta Xabat Gaietebeitia. Ostiralean alde batetik Infiltrats izeneko proiekzioa egongo da Matalazen. Matalazen Infiltrats dokumentala pantailaratuko dute, arratsaldeko 7etan.
Beste alde batetik, Belarra izeneko bengoko kontzertua egongo da Indara aretoan. Orain arte egindakoarekin hautsi eta bere alde pertsonalena islatuko du disko honetan bengok. Artistak bere jatorri euskaldunaz harro, Belarra bezalako sinbolo bat aukeratu du lan hau izendatzeko. Belarra Urruñan sortzen den olatu erraldoia da, eta fenomeno hau ez da ohikoa. Artistarentzat olatu izugarri honek aurrera jarraitze hori islatzen du, dena atzean utziz. Arratsaldeko 10 eta laurden gutxitan Indaran izango da bengo Belarra aurkezten. Gainera, kiliki freskorekin batera izango da, DJ set bat izango delako bere eskutik. Jarraian Iturramoko Zibiboxean arratsaldeko 5etan bertso jasa bateko jolasa izeneko aurrendako bertso tailerra egongo da. Arduradunak Bitori Elizalde eta Endika Legarra izango dira. Larunbatean, alde batetik Brigade Loko kaleko urdangak eta azken sustraiak taldeen kontzertua egongo da Totem aretoan. Brigade Loko kaleko urdangak eta azken sustraiak batera izango dira Totemeko kontzertuan. Brigade Loko taldeak bide baten esanahia lana kaleratu du berriki eta lanaren aurkezpen biran Iruñeko kontzertuan beste bi taldeak izango ditu bidelagun. Beste alde batetik Iturramako Zibiboxeko ekitaldi aretoan arratsaldeko 6etan antzerki kontzertua txontxongiloekin, zimurren artean kantu kantari. Mak bere amonaren etxean utzi ditu aurrak. Kanutoren zeunken artean nanuk goxo entzunen ditu amonak bere zimurren artean gordeak dituen istorioak. Beste behin ere belaulaldi zaharren omenez pentsatutako kontzertua da. Jakinduriaz eta umorez betetako 10 kantu berri jorratuta, aurrek, gurasoek eta aitonamonek kantatu eta dantza egin dezaten. Igandean, Izadi izeneko ikuskizuna egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Izadi natura da euskaraz, oda bat da zentzumenen munduari, paisaia soinudun bat zentzumenezko bidaia bat gorputzaren hizkuntza primitiboaren bidez. Mugimenduz, kolorez, soinuz eta ehunduraz betetako eta arima ferekatzen duten olerki bisual laburrak ikusiko ditugu bata bestearen atzetik. Urte batetik 6 bitarteko haurrentzat arratsaldeko 6etan Zizur Nagusiko kulturetxean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian enplegu planak 10 langiletik gorako 3.000 etera iritsi nahi du. Foru gobernuak, CNek, UGTek eta Komisiones Obrerasek 2028 arte indarrean egongo den konpromisoa sinatu dute. 6. planak 552,7 milioi euroko zuzkidura du 387 neurri garatzeko. Kalitatezko enplegua, ezbehar tasa eta genero arrakala helburu moduan ditu. Argazki nagusian, ikasle batzuk begiak estalita mugimenduak egiten ari dira. Titularrean kirola guztiontzat. Nupeko ikasleak urritasuna duten pertsonen larruazalean sartu dira. Hori koloreko berrian, itzuliak sendabiba eta larra belagoako erakargarriak erakutsiko ditu. Erdiko berrian, AEBek eta Errusiak aurrera egin dute haien arteko harremanak normalizatzeko. Eskuineko berrietan, goiko aldean, alde batetik, 22.000 nafarrek baino gehiagok erregistratu dute jada bizi testamentua. Beste alde batetik, auto batek harrapatuta hil zen A15 errepidean, matxura bat konpontzen ari zela. Beheko aldean, batetik, laboral kutxak 274,5 milioi irabazi ditu iaz, 2023an baino 123,3 gehiago. Bestetik, Marokok Saharatik kanporatu zuen kazetaria Iruñera itzuli da. Jarraian, Eduard Fernandez aktorea omentzen du Tuterako zinema erakusketak. Azkenik, gobernuak Meliton estudioetan inbertitu zuen aldez aurreko negozio azterketarik egin gabe. Diario de Navarraren titular nagusian, Errusia eta AEB bakea negoziatzen hasi dira, Ukrainarekin eta Europarekin kontatu gabe.
Saudi Arabiako bilerak Putinek nazioarteko isolamendua hautsi du. Argazki nagusian, ezkerretik eskuinera Marcel Barrena, Eduard Fernández aktorea, Alejandro Toquero, Iciar Les, Luis Alegre eta Jon Garaño. Eduard Fernándezek distira egin du Tuteran. Aktoreak Marko Zinema erakusketan aurkeztu zuen Goya saria eman dion filma, eta El 47 baita ere. Eskuineko berrietan, alde batetik, sindikatuek diru gehiago eskatu dute hurrengo krisi industrialak arintzeko. Beste alde batetik, Ales Besen matxura bat hartatzen ari zela auto batek harrapatuta hil zen. Jarraian, aita santuaren osasunak okerrera egin du. Pneumonia bilaterala dauka. Goiko berrietan, batetik López Drogeria, agur 120 urteko historiari. Bestetik aldaketak aurtengo Xaberadetan. Bukatzeko Nafarroako itzuliaren etapa aurkeztu du Iruñak. Gararen titular nagusian, lakuak Ansolatik pribatura jauzi egiteko baimena eman zuen EEN jarraitzen zuen bidartean. Inigo Ansola, BBBko egungo presidentea, 2024ko abuztuaren 25ean sartu zen enpresa pribatuan, eta EEeko zuzendari nagusi izaten jarraitu zuen irailaren 13 arte. Argazki nagusian, Marco Rubio eta Sergei Lavrov, titularrean AEB eta Errusia aurrez aurre eserita Riaden. Donald Trumpek eta Vladimir Putinek Ukrainari buruzko baina Ukrainarik gabe aldebiko negoziazioak hastea erabaki ostean, Marco Rubio eta Sergei Lavrov buru zirela AEBko eta Rusiako ordezkariek lehen bilera egin zuten Riaden. Beheko berrian, mende erdi geroago, Peltinek preso indigena etxera itzuli zen. Leonard Peltier atzo goizeko 9:00 irten zen Floridako Coleman kartzela federaletik. Erdiko berrietan, goikoan, airezko istripua Oizmendian. 4 hamarkada geroago oroitzapenak bizi dirau. Behekoan, Laboral Kutxa erakundeak 2.745 milioiko irabazi garbiak izan ditu, 123 gehiago. Eskuineko berrian, PSEko azterlan eta programa idazkari Paul Blasi Iribarriren arabera, utz dezagun erabakitzeko eskubidea kanpoan eta berritu dezagun estatutua. Berriaren goiko argazkian, AEBetako eta Errusiako ordezkariak aurrez aurre atzo Riaden. Titularrean, harremana normalizatzeko lehen urratsa egin dute AEBek eta Errusiak. Bi gobernuetako atzerri politikaren arduradunak elkartu dira Saudi Arabian, Errusia Ukraina inbaditzen hasi zenetik lehendabiziko aldiz. Ukrainiako gerrari buruz negoziatzen hasteko oinarriak jarri dituzte bilkuran, naiz eta ez duten gonbidatu Kieben ordezkaririk. Beheko argazkian Loraldia Festivalaren aurkezpena atzo Bilbon. Titularrean Loraldi Azia. Urtez urte handitzen ari da Loraldia kultura jaialdia. 29 ekitaldi egingo ditu Bilbon martxoaren 10-etik 30-era. Eskuineko berrian Alemaniako autogintzak motel eta trakets heldu dio elektrifikazioari. Ezkerreko berrietan alde batetik Jaurlaritza hilaren 28an hasiko da atzerritarren lan baimenak kudeatzen. Beste alde batetik Leonard Peltier AEBetako preso indigena etxean da, 50 urteren ondoren. Jarraian, Garabi gidari bat hilda Marzilan kamioi batek harrapatuta. Goiko berrian, larunbatean hasiko da berria erremonte txapelketa Galarretan. Euskal Herri Irratiaren titular nagusian, Borja Goitiaren hitzetan, 10.000tik gora ipuin ilustrazio eta komiki jasotzen ditugu urtero. Elkarrek aur eta gazteentzako ipuin eta ilustrazio lehiaketaren 17. edizioa jarri du martxan. Eskuineko berrietan, goikoan, Eneko Bidegainen hitzetan, Ana Bitarteren biografiak erakusten digu Euskaldunon zapalkuntza ez zela frankismoarekin hasi eta ez datorrela soilik eskuimuturretik. Eneko Bidegainek Kepa Ana Bitarte bizitza bat herriari eskainea liburua aurkeztuko du gaur 7:00 Karrikirin, Naroa Ana Bitartek lagunduta. Behekoan, Israel nazioarteko lege bakar bat ez dela betetzen ari salatzeko manifestazioa.
Israel ez da betetzen ari nazioarteko legediaren arau bakar bat ere. Giza eskubideak etengabe hausten ari da eta Palestinan egindako genozidioak ez du aurrekaririk intentsitateari eta alde bakartasunari dagokionez. Salatu du gaur Jala Nafarroa Palestinarekin taldeak. Kaixo, lehen aipatu egun bezala orain Borja Goitiarekin gaude, elkarretik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, Nerea, oso ondo, eta eskerrak noski zuei eman, aurten ere, aukera hau emateagatik, Zuei, urtero etortzeagatik. Eta, ipuin eta ilustrazio lehiaketaren 17. edizioa aurkeztera zatoz, ezta? Hori da, nork esango luke, 17. ja, 17 urte daramagu lehiaketa hau antolatzen, oso gustora nola ez, eta egia esan behar da, hasieratik tokatu zaigula, saltsa honetan jardutea. Beraz, oso posik. Eta, zertan datza lehiaketa hau? Betiko eskema jarraitzen dugu, orain dela urte batzuk aldatu genuen pixka bat, erratokatu genuen pixka bat, baina azken finean izenak esaten duen bezalaxe, 17. elkar ilustrazio eta ipuin lehiaketa. Zer nahi du esan honek? 3 ataletan banatzen dugu lehiaketa hau, alde batetik txikienek ipuin batean oinarrituta ilustrazio bat iten dute, gazteak alrebes esango genuke, irudi batean oinarrituta ipuin bat idatzi behar dute, eta 3. taldean, koskortuena, gaztetxoena, komiki bat osatzen dute gai konkretu baten inguruan. Aurten, irudia, usten balen zue erakusten, nik uste kamarak hartuko durando, aurtengo irudia Belatzek indu, artista iruindarra, bertakoa, oso politian, beti saiatzen gea ipui ezagun edo klasiko bat oinarri bezala, eta, buelta bat ematen diogu, eta ipui klasiko horren pertsonaia jardunaldi hortan jartzen dugu, bata idazten eta bestea marrazten edo zerbait ilustratzen. Aurtengoa da, nola da, ezea xagu xarmangarria edo, erderaz, la ratita presumida esaten zena. Eta artistazo badenez, ikus dezakezue zenolako iruditegia indun. Hortik abiatuta, eta barkatu nik ere, gaztetan hobeto irakurtzen duen, orain dela bigun, eta esplikatuko dizut hobeto ze 3 atal horiek uzten bali mazu. Orduan, esan dugun bezalaxe, txikienek, hau da, 3-10 urte bitarteko horiek, zean, Alaine Agirrek, punta-puntako idazle bat, egindako ipui batean oinarrituta, ipuina zer jango du oiloak, ipuin hortan oinarrituta, ilustrazio bat garatu behar dute. Esan deten bezalaxe, horiek gaztetxonak 3 urtetik 10 urte, eta ez gutxi gora bera HH lautik LH laura. Eta esan deten bezalaxe, Alain Agirrek egindako ipuin batian. Bigarren atal hori, gaztetxoagoak dianak, 10-13 urte bitartekoek, Belatzek ere sortutako ilustrazioan oinarrituta ipuin bat sortu beharko dute. Aurtengo ilustrazioa, hementxe daukat ere, eta Belatzen beste marabila txiki bada, ikuste ez dute, piratak eta, badauka mamila zerbait polita sortzeko. Hortan oinarrituta, gazte hauek esan deten bezalaxe, 10-13 urte bitartekoek, Belatze sortutako ilustrazioan oinarrituta, ipuin bat sortu beharko dute. Eta koskortuenak edo gaztetxoenak, helduenek 13-16 urte bitarteko gazteek, 2 aukera dituzte. Belatzek ere hasitako komikiari jarraipena ematea, edo beronen gaia mantenduz, hau da, piratak,
komikia hasieratik sortzea. Hemen daukat ere, karri dut, denok ikus dezakezuten. Baita ere, belatzen beste marabila txiki bat. Esan behar da, ez dagoela zergatikan jarraitu behar, nahi duenak jarraitu dezake gaia, eta ez du zergatikan bineta tamaina hauetan mantendu behar. Punteatuta dauke, inkluso bi binetakin edo idoikin bukatu dezake lana, edo horri aparte batean bere historia hasi, hori bai. Gaia mantenduta, kasu honetan piratak. Zergatik gai hau aukeratu duzu, Bueno, naiz eta gai rekurrente bat izan, oain arte ez geneukan erabilita, eta gazten artean badakigu piratak eta abenturak eta horrelako gaiek daukaten, arrakasta edo jakin-mina. Beraz, klasiko bat naiz eta klasiko bat izan, nik uste dut gogotsu hartuko dutela. Eta, noiztik egiten da lehiaketa hau, 17. edizioa da, baina urtero eginda? Urtero eginda, uste dut, eta kalkuluak gaizkiz baldin badaude, 2009 garren urtean hasi ginen, eta esan behar da, aurten pandemia pairatu genunetik 5. urturrena izango dela, inkluso pandemia garaietan uste dut ez geniola utzi lehiaketa egiteari. Egia da, garaiaietan beste modu batean egin genula, oso telematikoa dena, oso konfinamendutik dena, baina uste dut baita ere arrakasta handia aukizula, noski jende guztia txian konfinatuta, geneukan denbora gehiago horrelako gauzetarako, eta horrezkeo, esan deguna, 17 urte eta beti arrakasta osoz, eskertzekoa da egila da. Eta zergatik egiten hasi zen? Hor beti guk esaten dugu, eta gure promorrietan eta horrela beti jartzen dugu, sormena eta irakurzaletasuna gazteengan pixka bat promozionatzeko. Eta bai, gu elkar gehan ez, behartuta ikusten dugu pixka bat gure burua horrelako ekimenak egitea. Eta kasu honetan oso kontento gaude, zeren uste eta bete-betean asmatu genula hasieratik, eta jendea oso gogoz hartu du beti deialdi hau, eta xikerarri koskor bat jartzen baldin badegu sormena eta irakurzaletasuna gaztetxoengan eraginez, konten gaude. Baina behar bat ikusten zenuten? Beharra gabezia ez, baina horrelako ekimenak eta horrelako gaiak bultzatzeko nik uste dut beti dala ona. Kulturarengan apostatzea eta elkarrek bere txikitasunetik noski alegingo du, aleginak eta bi egingo ditu, ona da. Badakigu herri kulto batek beti hobiagoa dala kulto bat baino. Eta zer nolako bilakaera izan du honek urteetan zehar? Zer aldatu da, zer ez? Aldatu beti saiatu behar retoketxo batzuk egiten, ikusten dugunean zerbait ez dijoala oso guzti zeg nahi genuen erantzuten, baina normalean eta betidanik 17 urte hauetan nahiko eskema beretsua mantendu dugu. Eta erantzun aldetik, esan deten bezala oso kontentu. Egia da, urte batzu, beste batzu baino hobiagoa dira, baina bata besteko esango genuke 10.000 partaiden bueltan ibiltzen gehala beti, 9.000, 11.000, hortxortxe, hasieran pixka bat gutxiago, baina egia da, gaur egun, hain dela ja urte batzuk, konsolidatu dela lehiaketa hau, eta inkluso gaur da eguna jendea hasi baino lehen ja deika aritzen dela galdetua zaizu, aurten ere dago lehiaketarik eta bai, lasai, orain arte, iaz, eta aurten egila da beti saiatzen ginen, aste santua eta gero epemuga jartzen, baina bai egila dela, bai iaz eta bai aurten aste santuan nahiko urrun edo berandu tokatzeala, beraz aurreratu dugu epeak, aurreratu ditugu lehiaketaren epeak.
Esan behar da, erekita dagoela, partizipazio, bueno, epea, eta dagoeneko ja hasi gehala jasotzen lanak, oso ikusgarria, beti bezalaxe, baina esan behar da martxoaren 21 arteko epea dutela lanak bidaltzeko. Ez dago inongo arazorik, elkarren webgunean sartu ezkeo hor ikusiko dute sarbide bat, edo bestela hemen Iruñean adibidez bai Leire eta bai Komedia Eskaleko elkar dendetan hor aurkituko dute baita ere inskripzio horriak eta behar duten guztia. Bueno, oraindik geratzen da. Bai, horregatik geratzen da, hilabete oso bat, eta egia da hola gehalako, azken momentura arte itxoiten degula, baina nik esango nuke aprobetxatzeko, eta bueno, alden neurrian lehen lanak bidaltzen hasteko. Esan beharra dago baita ere, ikastoleekin edo ikastoletatik parte handia hartzen dela, eta baita ere ikastole bere bidalketa ite dute, hola, pakete osoan, gela guztia, eta, bueno, normalean, beranduzio jasotzen ditugu lan horiek, eta ongi etorria daudela noski. Baina, bueno, hemendikan deialdia egingo dugu, lehen bidaltzeko bakoitzaren lanak, zeren, sariak beti bezalaxe interesgarriak eta politia dira. Eta uste bali maiazu, komentatuko dugu sariak beti, saiatzen gea eta aurten ere atal bakoitzeko 2 sari emanez, lehenengo saria eta bigarren saria. Lehenengo, bueno, txikienengan lehenengo saria, jolas hezitzaile sorta ederra, opari txartelak, denetarik. Jolas hezitzaile sorta ederra esaten degunean, ederra benetan ederra dalako. Eta nik uste parte hartu duten guztiek, gero askok, eta nik esango nuke hortan datzala baita ere gure arrakasta, errepikatu egiten dute. Eta bai, komentatu egiten digute, ze nolako sorta ederra banatzen dugu. Eta bigarren atal horretan, edo bigarren talde horretan, ilustrazioa ipuina bilakatu hortan, baita ere, 2 sari banatzen ditugu, lehenengo sari eta bigarrena, tablet bat, jolas hezitzaile sorta ederra, opari txartelak, hirugarrenean, komikiarenean, gaztetxo helduenentzat baita ere, 2 sari. Tableta, jolas hezitzaile sorta ederra, opari txartelak. Eta horretaz gain, interesgarria da eta aipagarria da, noski, horrelako lehiaketa bat antolatzeko bidelagun batzuk behar ditugu. Esfortzu handia da, eta baita ere hainbat eta hainbat etxe eta hainbat marka bidelagun ditugu. Zeikmen ikusi dezakegu, txartxalo, katxiporreta, Arileko, hainbat eta hainbat marka. Eta horrez gain baita ere, bidelagun berezi bezalaxe, laboral kutxa eta irrien laguna kluba ditugu. Lehenengoak eta, uste marimazio irakurtzen zen, memoria baditu bere akatsak, parte hartzeari saria laboral kutxaren eskutik. Ikasgela osoarentzat saria, laboral kutxak parte hartzea sarituko du. Jasotako lan guztien artean 2 sari banatuko ditu, ikasgela osoarentzat. Irabazleak zozketa bidez aukeratuko dira. Badago hemen, parte hartzeko beste arrazoi magiko esango genuke, zozketaren magia, zeren, gerta daiteke ez baldima da meritu propioz, suertearen eraginez, sari ederra. Sari oso polotoloak dira, laboral kutxarenak ere, normalean txango bat izaten da gela osoarentzako, eta ikastolek oso gogo handiz hartzen dute parte. Parte hartzailek hartu dezakete parte, bai, ikastolaren bitartez edo modu pertsonalean, baina modu pertsonalean hartzen baldin badute parte, baita ere jarri dezakete ze nun ikasten duten edo zein dan bere ikastola, eta, suerte auki dezakete, eta nahi gabe batien, ikastola, gelakide guztiei oparitxo bat tokatzea. Eta horretaz gain, baita ere, irrien lagunen klubaren saria daukagu, ez? Ilustrazio egin duten haur txikienen artean, Amaia, ipuina ilustratzearena,
Irrien Lagunen aldizkarirako 3 harpidetza eta gelara osorako jolas hezitzaile sorta ederrak zozketatuko ditugu. Horrez gain, ilustrazio guztien artean zozketa egingo dugu eta irabazleak bere gelakeidekin partekatzeko opari sorpresa bat izango du. Beraz, ikusten duzue, oparien edo sarien atala nahiko potentea da. Eta hau, ze mailatan egiten da, Euskal Herri mailan egiten da? Euskal Herri mailan, bai, Euskal Herri osoa. Noski, Nafarroa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa eta iparraldea osoa. Horregatik handiot, guretzako baita neka importantea da, baita ere ikuspegi hori banatu, ikuspegi parte hartzaileekin, eta berriz diot, partaidetza oso handia da, eta Euskal Herri osoko ikasle parte hartzen dute, horregatik lehen esan deten bezala, 10.000 parte hartzaile inguru izaten dira. Euskal Herri osotik, bere osotasunetik etorritakoak. Eta euskarari dagokionez, euskara batuan aurkeztu behar dira lanak? Ez du zergatik anala izan behar. Bakoitza bere euskalkian aurkeztu dezake. De hecho, aurkitu ditugu horrelakoak, eta oso ongi etorriak dira. Normalean, bai, euskara batua izaten da nagusiena, baina ez du zergatik horrela izan behar. Baita ere, ilustraziotan, habilidad libre usten dugu, bakoitza bere teknika erabili dezala. Eta denetarik ikusten dugu, eta denetarekin aurkitzen geha. Oso politia izaten da ikusten, txikienak baita ere esan behar da, txikienen sormena beti sorpresarako pres daudela, eta ikus daiteke batzuk teknika arruntak erabiltzen dutela, nahi eta alegia rotulagailuak edo margoak, baina beste batzuk collage eta horrelako teknika garatu eta avanzatuak erabiltzen dituztela. Oso ikusgarria da, oso polita benetan. Irudimena erabiltzen dute, ez? Bai, erabat, eta aukera daukagu, noski, bertakoek eta batipat lehiaketa honen antolaketan murgildutak gaudenok, esan behar da, gero, badagola epaimahai profesional bat, bai ilustrazioentzat eta baita ere testuentzako, eta aukera daukagu ikusteko zenolako lanak bidaltzen dituzten, eta oso ikusgarria dira, benetan. Eta gero, baloratzeko momentuan, zer baloratzen da tal bakoitzean? Esan deten bezalaxe, badago epaimahai pare bat, mai profesionalak, eskarmentuzko profesional dialako, eta beraiek baloratzen dute, beraiek badaukate bere eskala edo nolabait esateko, baina egia da, nola esango genuke, ez duela bakarrikan puntuatzen habilidadea. Baizik eta baita ere gogoa, divertitzeko gogoa, eta bakarrikan habilidadea sarituko bagenu, gizu, beti gertatzen zitzaiten bezala, etorriko dionak eta dena irabaziko du. Ez, eta hori epaimaia kontziente da, eta beste balore batzuk ere mahai gainean jartzen ditu saria banatzeko orduan. Eta urte hauetan kalitatezko lanak aurkitu dituzue? Bai, noski, denetarik, noski ez, baina egia da, eta lehen komentatu dugun bezala, sormena, kreatibitatea oso ondila da. Naiz eta gero igual teknikoki maila profesional batena ez izan, eta gaina ez dugu hori bilatzen, baina baita esan beharra dago sorpresak hartu ditugula, batzutan teknika maila, goi-mailako teknika da. Baina esaten duen bezalaxe, gehiago da idei bat garatzekoan nola egiten dute, sormena, sormena, baina esango genuke gaina, sormena gordinik, eta oso politia eta oso interesgarria da. Kontutan izan, 10.000 lan diala,
denak batuta, ez daukat hemen zenbat ipuin eta zenbat ilustrazio, baina milaka izaten dira, eta bai, ikusten da, zeren, karo, gai bat eman dezunean, eta ikusten duzu gai hori helduta nola garatzen duten idei hori esaten zu, kontxo, baia, jolines, eta oso interesgarria eta politia da, bai, benetan. Eta gero, behin lanak aurkeztuta eta epeaia itxitaz, noiz ematen dira... Bale, hori ja urrengo fasean sartzen geha, noski komentatu dugun bezalaxe, hor bi epaimai daude, batzuk ilustrazio arloan lan egite dutela, beste batzuk testuetan, denbora behar dute, esan duten bezalaxe, milaka dira aurkeztutako lanak, baina hilabete baten bueltan asko jota, ezagutzera ematen ditugu irabazleak, eta jaitxo bat antolatzen dugu, sari banaketarako, hor biltzen geha denak, eta ikusgarria da, eta jendean dana biltzen geha, normalean Donostiko Fermin Kalbertoneko denan egiten dugu, han areto oso aproposa daukagulako, baina eske jende asko biltzen geha. 50 lagun ingurutik gora. Eta, festatxo bat egiten dugu, eta zozketatxo batzuk, eta, fotokol bat, eta, jolin, irabazle bakoitzari bere sari emate dugu, eta argazkitxo bat, eta jakin dezatela baita ere, nola, kasu hauetan, laudorio hiek eman behar diala, eta gustora juten dira, eta festatxoa oso ondo atatzen da beti. Eta nola ikusten duzu lehiaketaren etorkizuna? Ikusita 17 urte daramagula segidan geratu gabe, nik uste dut oain urrengo jomuga 20. urteurrena izan beharko lukela, ez? Gogoratzen dut, goguan daukat, 10. liburu eder bat atea genula, resumen gisara, eta oso ondo, arrakasta eukizuna, eta oso gustora hartu zutela. Baina, karo, 10. urteurren hortan, hori eta genuen pentsatuaz, sikera 10 egin ditugu, ez dala gutxi, eta, baina, 17. gaude, eta lehen komentatu dugun bezalaxe, oraindikan, edo gaur da eguna, ja ez degula guka, aurkeztu behar dugu, noski eta hortarako gaude hemen eta eskertuta gainea, baina egia da, jendia ja deitu iteula, esan ez, aurten dago, eta bai, badago. Orduan, 17, nik uste dut, sikera 20. urteurren arte, esfortzu txiki bat ingo dugu. Aia pentsatzen zerbait berezia egingo duzu. Guandekan gara da, baina bai, suposatzen dut 20. urteurrena ospatu beharko dugula behar dan bezalaxe. Momentuz aurtengo edizioa egingo da. Hori da, ez dala gutxi. Zer espero duzue honetaz? Badirudi gauza oso ondo dijuala, dagoeneko lanak iristen ari dira, berriro diot, elkar webgunetik sartu daitezke, eta hor, instrukzioa jarraitu ezkeo, oso erresa dianak, lana bidali, eta lankideek esaten ziaten dagoeneko hasi gehala lan asko jasotzen. Beraz, uste dut aurten ere arrakasta handia edukiko dugula. Jaia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan? Nik uste dut esan degula dena, berriz esan gogoratu arazi epe muga martxoaren 21 dala, berriz komentatu elkar webgunean dena daukatela, eta bestela fisikoki hemen Iruñean, Komedia Eskaleko elkar dendan, edo Leire kaleko elkar dendan, gaina erakusleioan baita ere irudi zoragarri hau dago, eta bildur gabe sartzeko, eta hango jendeari galdetzeko, zein behar den nik nire lana aurkezteko, eta gustora instrukzio guztiak emango dio. Eta, zuei
nola ez, berriro eskerrak eman, aurten ere hemen egoteagatik, eta, bueno, gure ekitaldi hau zabaltzen laguntzeagatik. Bueno, mi esker zuri, beste urte batez, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta, bueno, dena hain ondo azaltzeagatik. Mil esker, zuei, Nerea? Vale, Ondo mil esker, segi, Borja. igualmente. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, asteazkena, goizean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak izango ditugu. Arratsaldean hodei sendoagoak agertuko dira hegoaldean, baina gauean desegingo dira eta egunaren amaieran zerua hodei gutxirekin geratuko da. Hegoaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean kostaldean haizeak iparraldera egingo du. Temperatura maximoetan aldaketa handirik ez. Kantauri isurialdean leku askotan 20 graduak gaindituko dira, eta hegoaldean pixka bat igo eta 17 gradu ingurukoak izango dira. Ostegunean giroa eguzkitsua izango da, baina zeruan goi-hodeiak agertuko dira eta baliteke goi-hodei horiek ugariak izatea, eta zerua lausotuta agertzea tarteka. Goizean Arabako zenbait tokietan lainoguneak eta behe-hodeiak agertuko dira. Hegoaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean kostaldean tarteka iparraldekoa. Temperaturak berdintsu jarraituko du edo pixka bat igoko dira maximoak. Bueno, hasteko guk normalean nahiago dugu prestakuntza handiko trenaz, ez abiadura handiko trenaz, ezberdinak direlako gure ustez beti azpimarratu izan dugu hori eta hori mantentzen dugu. Gero beste aldetik azpiegitura handi guztiek kostu handia dute, hori egia da, hori egia da. Baina kasu honetan estatuko aurrekontuetatik ateratzen dira funtsa horiek, trenbide horiek ordaindu ahal izateko, eta gogoratu behar dugu duela 33 urte ireki zela lehenengo lerroa, Sevillan ospatzen ari zen Expo dela zelakoa, eta horrexegatik ireki zen lerro hori Madrid-Sevilla edo Sevillatik Madrid berdin da. Eta horren geroztik apetu da bezala 33 urte pasa dira, estatu osoan sare iaia oso bat osatu da, iaia esan dezakegu Nafarroan izan ezik beste toki guztietatik, beste elkarte autonomiko guztietan, beste elkargo autonomiko batzuetan dagoelako. Beraz, alde horretatik ia egina dago, esaten duan bezala, hemen izan ezik. Eta gogoratu behar dugu ere, hori garatzeko estatuan gastatu direla 58.000 milioi euro inguruan. Eta Nafarroatik ordaintzen da, gogoratu behar dugu hitzarmen ekonomiko dela eta Nafarroa konpetentziak ez dituen arloetan ordaintzen diola estatuari 1,6, beraz, kasu honetan ere bai, beraz, biderketa edo kalkulua egiten badugu, Nafarroako ordaindu du 950 milioi inguru. Horrexegatik pentsatzen dugu ez dugula ordaindu behar bakarri, baizik eta eskatu ere. Ordaintzen ari gara, baina bat ere onurari gabe. Horrexegatik eskatzen dugu hemen Nafarroan ere garatu behar dela sare hori, beste toki askotan egiten ari den bezala zen. Eta alde horretatik kritikatu nahi dugu edo komentatu nahi dugu behintzat alderdi politiko batzuk horren kontra adierazpenak egiten dutela, manifestazioak egiten dutela ere, baina gero onartzen dute estatuko aurrekontuak, Espainiako aurrekontuak, hori Madrilgo Kongresuan egiten da, eta bertan dauden alderdiak adibidez EH Bildu edo kasu honetan Sumar, hemen Nafarroan ez dago Sumar, baina bai Kontigo Zurekin parekotasuna dutena, eta hor bozkatzen dute estatuko aurrekontuen alde, beraz trenaren alde ere, eta gero berriz egiten dute adierazpenak, horren kontra adierazpenak edo antolatzen dituzten manifestazioak.
Bueno, hasteko esan nahi nuke trena berez badela garraio sistemarik sozialena eta iraunkorrena. Hala ere, datuetara joaten baldin bagara, estatu mailan adibidez, bidaiarien 5% soilik eta merkantzien 3,8% soilik ibiltzen da garraio mota horretan. Europar maila baino askoz ere gutxiago. Hori bai esan da, eredu ezberdina daude, noski. Gure eredua tren soziala da, tren soziala deritzoguna. Eta zer da hori? Bada tren publikoa herriak lotuko dituena eta iraunkorra. Eta iruditzen zaigu hori dela indartu behar den eredua. Badago beste eredu kontraiarri bat, dela HTaren eredua, edo hemen Nafarroan batzutan eufemismo bat erabiliz prestazio handiko trena deitzen diotena, baina azken finean tren berdina da. Eta kostuari buruz galdetzen duzuenez, badatu batzuk emango nituzke. Estatuan adibidez, trenbide sarea dagoena hobetzeko gastatzen den euro bakoitzeko HT-an 60 euro gastatzen dira. Eta azken 20 urtetan kostatzen den kopuru bat esatea ere gastatu da. 60.000 milioi euro gastatu dira azken 20 urtetan, hori dirutza da. Beraz, kostuaren ikuspegitik ere, esan dezakegu HTA garestiegia dela ematen dituen ustezko onura hoientzako. Eta zer esanik ez, dauzkan koste ekologiko edo lurralde kohesio aldetik ere ikaragarriak dira. Beraz, gure ustez ez da lehentasun bat, eta badaude hainbat azpiegitura eta hainbat zerbitzu publiko dirutza guzti hori bideratu beharko litzateke. Beno, zoritzarrez gizakion ekimen, ekintza edo jarduera guztiek eragiten dute hainbatean ingurumenean, ezta? Horrela izan da, izaten ari da eta izango da beti horrela delako. Beste garaietan adibidez errepideak edo autobideak edo autopistak egiteko gauza bera gertatzen. Dena den, orain arte, behintzat, Nafarroko hegoaldean kilometro gutxi batzuk egin dira edo egiten ari dira, bukatu gabe gehienak daudelako, eta beraz, ez dakit zehatz-mehatz zen motako eremu naturaletaz ari garen. Euskadiko Y-arekin loturaz hitz egiten da askotan, suposatzen da Aralartik, baina hori oraindik erabaki gabe dago, bi aukera ezberdina daudelako, edo Gasteiztik edo Ezkiotik. Gure aukera Ezkiotik lotura hori egitea da, baina Ezkiora ailegatzeko ere bi aukera ezberdinak daude, eta gu beti esan dugu, ahalik eta kalte gutxien egingo dena aukeratu behar dela. Gure aukera esan dudan bezala Ezkioa da, baina hortik joan behar da. Beraz, momentuz ez dago erabakita, egiten ari dira ikerketak zen motako kalteak eragin daitezkeen horrexegatik saihesteko, eta egiten dira ere ikerketak zen motako eraginak izan dezakeen, ezta? Orduan alde horretatik argi dago gure aukera Ezkioa dela, pentsatzen dugulako kalte gutxiago egingo duelako. Honekin lotuta ere gogoratu behar dugu mugikortasun elektrikoaz ari garela, beraz jasangarritu zanuaz, tren hori elektrikoa delako, eta hainbatean lagunduko du kotxeak eta errepideak, barkatu kotxeak eta kamioiak errepidetatik ateratzeko. Beraz, alde horretatik oso garrantzitsua izan daiteke tren hau, kontuan hartuz ere, hemendik gutxira, hemendik urte gutxi batzutara, kamioiak eta kotxeak ere elektrikoak izango direla, beraz, kutsadura gutxiago eragingo dutela. Baina eta guztiaren momentuz tren horiek erabiltzen baitugu, kutsadurain batean murriztuko da. Ingurumen aldetik eta paisai aldetik HT-ak eduki dezaken eragina ikaragarria da eta atzera ezina da. Esan behar dago gainera, gaur egun, oraindik ez dagoela argi nondik pasatuko den zenbait tramoetan, Sakanan adibidez, ez dakigu Lurrazaletik pasatuko den Sakana erdibituz, edo Aralarren azpitik pasatuko den, eta horre naiz eta begibistan horren nabarmenez geratu, horrek ere ondorio ekologiko nabarmenak eduki ditzazke, urriturriak eta abarretan eragina handia eduki dezakelako. Beraz, iruditzen zaigu, lehen esan bezala, egungo sarea hobetzea
eta asko betu daiteke gaina, hor dagoela bidea. Askoz diru gutxiago gastatuta, gaurko tren sarea hobetuko balitz, badaude gainera azterketa asko, azterketa teknikoak, EH Bilduren azterketak esaten dutenak, trenen 50% gehiago edukiko genituzkela, hau da, gaur egun dagoen trafikoa asko handituko litzateke, eta abiadura ere asko handitu daiteke. Gaur egun 140 km orduko ibiltzen dira trena gutxi gora bera, 200 km orduko edo 250 km ordura arte joan litezke trenak gaur egungo sarea konponduta bakarrik. Eta abiadura handiko trena, esaten ari dira, 320 km ordukora joango dela. Beraz, ezberdintasuna ez da horren handia, emaitzan, eta bai ordea daukan koste ekologikoan, eta lehen esan bezala ere, koste ekonomikoan. Ez dugu lertzen zergatik, tren berri batek alako desberdin, baldin badago, bai, posatzen da, bai ez dagoela, baina zergatik ekar lezake desberdintasun handiagoa. Ez dugu ongi ulertzen zergatik gerta daiteken hori. Gogoratu behar dugu mantenduko direla une honetan dauden tren geltoki berberak. Bereziki Iruñakoa eta Tuterakoa. Horiek dira Nafarroko garrantzitsuenak, eta gero bigarren mailan badaude beste motakoak ere, adibidez Altsasu, Castejon edo Tafalla. Horiek hor daude ere, bai gogoratu dezakegu garai batean Castejon eta Altsasukoak oso garrantzitsuak izan direla, gurutze importantan zeudelako, ezta, baina importantzia galtzen joan dira eta une honetan bigarren mailakoak dira, ezta. Beraz, aipatu den bezala, tren geltoki berberak mantenduko dira, beraz, orain dagoen desberdintasuna baldin badago, mantenduko da hemendik aurrera, ezta. Orain ez dago batere trenbiderik iparralderuntz edo ekialderuntz, eta tren berriarekin ere ez. Beraz, zein batean sare berbera mantenduko da. Eta gainera, tren hori, gure ustez, erabat bateragarria da beste motakoekin, adibidez hurbileko trenekin, zergatik ez, egin daiteke hori eta mantendu daitezke orain daudenak eta are gehiago. Beste garaien batean gogoratu aldu ere, izan ziren hemen Nafarroan Irati edo Plazaola bezalakoak trenak, desagertu ziren, iparralderuntz edo ekialderuntz, mendebalderuntz joaten zirenak, desagertu ziren, baina iker daiteke halako trenak berriro martxan jartu. Noski nagoela ados, baieztapen horrekin, guztiz gainera. Izan ere, abiadura handiko trenak, edo aipatu dugun eufemismo horrekin deitzen diotenak, ezta, dela prestazio handiko tren horrek zenbat geldialdi aukiko lituzke Nafarroan. Hiriburuaz gain beste 3 herritan, beste 4, asko jota, eta Nafarroan ez dugu ahaztu behar 272 udal eta 345 kontzeju daudela. Beraz honek lurraldeko ikuspegitik ez dauka inolako ekarpenik, alderantziz, areagotuko luke despopulazioaren inertzia hori eta lurralde kohesiorako kaltegarri izango litzateke ere. Eta zein da alternatiba, gure ustez argi eta garbi, hiriarteko autobus zerbitzu publikoa indartzean datza. Eta horretan gabiltza azken urteetan ere, Nafarroko gobernuari premiatzen eta exigitzen berritu ditzan gaur egun dituen kontzesioak, ze gogoratu behar da 2014 urtetik 9 kontzesio daudela berritu beharrak, eta 9 horietatik bakarrik 5 berritu dituzte azken 11 urte hauetan, beraz atzerapen handiarekin doa Nafarroko gobernua, eta bestetik dago ere bai, diru publikoa, lehen aipatu dugu, ezta? Denaren atzetik dago nora bideratzen diren ahalegin ekonomiko horiek. Garraio publikoan ere, autobusean ere, ezberdintasun handia daude. Iruin herrian adibidez, 18 milioi euro inguru gastatzen dira denon diru publikotik, eta hiriarteko garraio publikoan, hau da, gainerako herri guztientzako 6,4 milioi euro, aurten ia 7 milioi euro, hau da, 3 aldiz gutxiago gastatzen da. Beraz, hor dago sakatu berra gure ustez, hiriarteko garraio publiko hori hobetu behar da, herrien arteko loturak hobetzeko eta lurralde kohesioa hobetzeko. Ze askotan esaten dugu, lurralde kohesiorik gabe ez dago kohesio sozialik. Bai, datorren osoko bilkuran, datorren ostegunean mozio bat aurkeztu gure aldetik, hain zuzen ere, estatuari eskatzeko plan MOVES 3 ditzen dena,
mantentzea zergatik transizio ekologiko batean murgilduta gaude, eta beraz kotxe elektrikoak bultzatzeko eta erosleak eduki ahal izateko dirulaguntzak funtsezkoak dira gure ustez, eta horrexegatik estatuari eskatuko diogu mantendu behar dela plan hori mantentzeko aldi berean horren barruan dauden dirulaguntzak, ezta. Eta gero beste aldetik, martxan jarri ziren dirulaguntza batzuk ere eguzki plakak etxeetan kokatu ahal izateko, partida horiek bukatu dira eta mozio horretan bertan ere eskatzen diogu estatuari ere dirulaguntza horiek ere mantentzea. Beraz, bi eskaera ezberdinak transizio ekologikoarako guretzat funtsezkoak direlako, beraz eskatuko diogu estatuari dirulaguntza horiek mantentzea. Bueno, gai libre bezala aukeratu dut industria. Izan ere, pilpilan dagoen gai bat da, eta hasi nahi nuke aipatzen, igandean egon zen manifestazio jendetsu horretan, 7 enpresetako langile batzordek deitutako manifestazio horretan ere izan ginela, eta langilei elkartasuna adierazten izan geniela, beti egiten saiatzen garen bezala. Datu makroak askotan aipatzen dira, parlamentu honetan eta gobernuak ere aipatzen ditu, eta egia da, datu makro asko positiboak direla, baina horrek ez du kentzen arazo larria daudela, eta baita industrian ere, eta horrek milaka langileri etorkizun iluna eskaintzen die, ezta. Horregatik, iruditzen zaigu, industriari arreta berezia eman bartzaiola. Non daude arrisku edo arazo nagusiak, langileek berak esaten duten bezala, globalizazioak ekartzen duen deslokalizazioa. Deslokalizazio hori da dagoen arazorik handienetakoa. Ez da ez fiskalitatea, eskuinak beti esaten duen bezala, eskuinarentzat dena konpontzen da zergak jetxiz, edo azpiegiturak ez. Kontua da, gaudela kontestu hiperglobalizatu batean eta deslokalizazioak dira, gaina ikusi besterik ez dago, azken asteetan dauzkagun albisteak deslokalizazioak dira, nolabait etorkizun ilun hori marrazten dutenak. Eta horren aurrean zer, langileek beraiek eskatzen duten bezala, deslokalizazioaz babesteko arau eraginkorra behar ditugu. Neurri horretan, esan behar dugu, Nafarroan badugu deslokalizazioaren aurkako lege bat, EH Bildu gainera, parlamentu honetara ekarri zuena, baina esan behar da ere, EH Bilduk ekarri zuen lege proposamena anbizio gehiago zuela, eta tramite parlamentarioan beste alderdien ekarpenekin, nahiko deskafeinatua geratu zela, gauzak diren bezala esan behar dira. Horregatik, gure asmoa da, deslokalizazioaren aurkako lege hori hobetzea, anbizio hori berreskuratzea, eta arau eraginkorragoak egitea. Gaurkoz hau izan da dena, bihar osteguna itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea? Orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.